iragarkiak. Hau oso erreza da Ainoa, Nik erakutsiko dizut iragarki bat eta zuk asmatu behar duzu zer saldu nahi duten, Beitu, iragarkia. Pentsatu nahiko nuke aurrelariak direla, bere taldearen aurrelariak dira. A ber, hortik, bota hortik, igual salduko dute, ez dakit, matezainak izango dira, ez dakit. Atezainak ez daukate pinta, ez, mauka luzea eramaten dugu atezainak. Bale, klaro, nik ez dakit. Hori zu kontrolatzen duzu. Baloiak saldu? Ai, a ber, klaro, baloiak. Klaro. Ha! Miriamar! Ez dakiz ez saltzen duten, baina baloiak ez pitzin, Klaro, ez que... Baina baloia gertzen da. Bai, baloia gertzen da, baina holako iragarkietan elkartzen dira, bai, mesa handi baten eta esaten dut, saltzeko edozein gauza, zer erabil dezaket? Titiak, beti saltzen dute, titiak saltzen dute, nahi dutena. Oso ideia ona. Ez da ona. Ez Ez da ona. da ona. Ez da bat ere ona.